Zer, hartuko dugu zerbait? Ez, lan asko daukagu. Oso pisu zerrenda luzea daukat. Zuk etxea lortzeko, ikusi. Primera neska, zeinen ondo prestatu duzu. Zu zer pentsatu duzu? Hore zain daude 10 minutu barru. Gozen? Bagozen. Zer da hori? Mikel, ez da? Kaixo, ni Mikel naiz. Ni bere laguna naiz, Laia. Oso ondo, gizon bakoitzak bere maztea behar du. Sartu mesedez, ongi etorriak jaunaren etxera. Hau da, nire senarra, Josep, gure semea Jesus, katekesian dago. Egunon, bikote. Logela ikusi nahi duzue? De montre da, usain hori. Gure intxentxu bedeinkatua. Zer? Mesedez, jaitsi musika hitz egiteko. Nortzuk zarete zuek? Izuagatik gatoz. Sartu, sartu! Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pan, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan, pan, pan, que tumban, que pin. Bon dia, Catalunya! Mikel eta Laia, ez da? Anaia euskaldun bat! Sartu barrura! Hau, entrenamentu bada, egunen dia iristen denerako. Hemen, gure etxean, dena erreferendum bidez erabakitzen dugu. Asko gustatzen zaizkigu kontsultak. Bai, familia gara. Guk ere bai egingo dugu. Bai. Kaixo, gelagatik gatoz, pasa gaitezke? Ezin duzue. Nola dakit ez zaretela lapurrak? Gizon hau zoratuta dago. Goazen. Ja, guazen, Bai, bueno, agur. Ai, katalan hauek zoratuta daude, ni etxera noa. Agur. Etxea. Bai, ez ustekoa! Kaixo, Ongi etorri zeme! Familia! Hombre, Mikel! Ai, semetxo! Ai, azkenean etxe normal bat. Bueno, ospatuko dugu, bai? Noski! Bai? Hombre, bai. Ospatu.